Zinean beti denak mategu oso profesionala, supertal, eta oso impertsonala esango nuke ez. Guk bakago bakoitzak dakan xarma edo puntu graziosoi. Eta oso polita, making of YouTube egoko gu nik gomendatze dut ikustiare bai. Ikusten zu making of eta ematen dugu ez, hor jaja eta zerbeza. Ino bai egia kurioso ikustea nola, egitan gauden hor kobazulotan, arditu egin, ikustea egitan jonginera, eta ni igual gutxi jokunaz, baina handerta hoian bai jundia igual, ez dakit, hogei aldiz edo, eta han kobazulota eta material guztia eran, berda, bazela karga, eta bidea itia eta azkaina, da, como, kombinatu ez, pixkat lagun artean eta farrez tala, bino seriotasun hori ez, igual hoian da, seriotasuna gaitzen diguna, bino, pues nahi duela, azkenean gero produktuan ikusi da. Produktua da, lehenengo gauza egiten duguna hola pixka seri bat, eta oso ondo getu da, getu da nivel oso alto bat, orduan ez dela hainbeste jaja ez, pero jajaetatik ina ez dela, beti prisa gabe eta presio gabe saiatzen, eta pues ez batzu nahi, sartu, dispuesto eta den arte sartzea, eta nire alde horretik asako gustatu izan. Lehenengo proiektua izateko bai dola, ezin du izan, ja kematu bukatzea bukatu, eta ja kematu zaude kortuak iteaz. Bai, eukitu gula gure momentuare bai, azkenean ez da gaixa korto oso bat itia. Eta bai nik uste, inenian jundela zentzu hartzen azkenean, zure galdera voltatzen, pixkat azkenean, junga martxan baitan iten, eta, hasiera batean beldurran egin unin, arditurri ezagutzen genuen, arditurrin askotan gendua, eta aukera oso zen hemen herrian bertan bait sartzeko, eta beldurra ematen duen toki batea, beldurra ez ematen, baina, ez dena politia da, beldurra sortzeko, hemetik aurra beldurra mango jo jendeari. Eta bai, egia, making ofan ikusten da, zentzu hartzen junda, junga lehenengo aldia da, junga gutxinaka, probak iten, aldugun moduan, azkenean, inorez da espertua, eta emaitza bizan da,